bazegoen lur azpian bakarrik eta aztertuta bizi zen. Azitzoa egun batean lurraren mugimenduak nabaritu zuen. Eta zerbait urtea zenez galdetu zuen. Nor zara zu? Haizea naiz, utzi lurra zulatzen. Ez, oztuko nauzu. Hurrengo goizean lurra kolpe batzuk entzun zituen. Kling-klan, kling-klan. Nor dago hor? Begia naiz, utzi sartzen. Utziko nauzu, nahiko gura dut eta. Hurrengo egunean Margarita Azitzoa bere handia eta zaharrak sentitu zituen. Txalo, bero bat!